Nola gustatzen zaidan musika hau. Benetan, ateatzen zea a tope. Bueno, arratsalde on eta ongi etorriak izan zaitezte, beste behin ere, aurpegi asko ezagunak baititugu crossoverrera. Dakizuen moduan hemen telesailen kultura uztartzen dugu, analizatzen dugu, horretarako plaza ezin hobea bihurtu da hau. Gaur Jalgi adi plazara, plataformak eta hizkuntza gutxituen inguruan hitz egingo dugu. Egia da komunikabideetan, orduan eta, ez dakit, hots gehiago egin dugula azken aldi honetan, baina badago hemendik oraindik asko zer analizatu, zer pentsatu eta zer partekatu ere. Ze plataformen kasuan, adibidez, gaur egun ere erreferente bihurtu direnak, euskerazko bertsioak ere exijitzen hasi dira, zenbait eragile desberdinek. Azkenean banatzaileei ere esanez, aizue, guk ere gure hizkuntzan kontsumitu nahi dugu. Eduki batzuk, jada, azpititulatuta daude, beste batzuk, bikoiztuak izan dira, baina sorkuntza aldetik ere eskatzen ari gara gure tokia. Eta horren inguruan hitz egingo dugu gaur. Horretarako Marian Fernandez, Koldo Almandoz eta Urtzi Urkizu datoz, eta moderatzaile gisa nola ez, gure Gaizka Izagirre izango dugu. Gaztezuloko zuzendaria, telebista eta telesail serien kritikoa da. ETB, Gaztea, Argia, Euskadi Irratian, Txap, Naiz edo Zinea puntu eusen ere ikusiko duzue kolaboratzaile lanetan. Eta Twitchen ere badabil, esaten du oraingoz, ez dakit denbora falta izango da akaso, baina bere tokia ere hor irekitzen ari da. Txalo bero bat berarentzat mesedez. Eskerrik asko. Kaixo, arratsalde on denoi. Eskerrik asko etortzeagatik. Marian eta Koldo hemen datoz. Hasi baino lehen, azkar-azkar, eskerrak beste behin, neri deitzeagatik, ze ja, badira 5 urte jaialdi hau hasi zela, baina, bereziki Patxi, Jon Pol, mila esker, beti nerekin gogoratzen zatelako, eta, maite dela jaialdi hau, maite ditut telesailak, eta iruditzen zait badela plaza atsegina eta polita, hontaz hitz egiteko, eta, euskerazko mahai inguru bat egotea beti da pozgarria. Jalgi adi plazara, Itxaro Bordaren liburua izateaz gain, gaurko mahai inguruaren ardatza izango da, hizkuntza gutxituak plataforma digitaletan. Badirudi gaia nahiko orokorra dela, baina nik uste dut badituela ertz asko, edo, xehetu beharreko gauza asko dauzkala, eta iruditzen zait, kasu honetan, lehen zati honetan, argituko dizuet, mahai inguruak bi zati izango dituela, lehen zati honetan, Koldo Almandoz eta Marian Fernandezekin egingo dugu. Apur bat, beraien esperientzia ezagutuko dugu, gai honi lotuta, kontatuko dizkigute hainbat xehetasun, eta ondoren Urtzi Urkizu batuko da, Koldo Almandozekin batera, eta beste ikuspegi bat emango diogu, gehiago kazetaritza, medioak, esklusibaren bat ere emango diogu Urtzik, hori izan dit behintzat leheno, ikusiko dugu hala den. Eta, pixkanaka joango gea, mahai inguruan parte hartzen. Nik uste dut aurkezpenik ez dutela behar, Koldo Almandoz, hainbat generotako eta formatutako filmak, film laburrak eta telesailak egin ditu, nazioartean sarituak, diletante profesionala ere dela jartzen du bere bioan. Marian Fernandez, iruñarra, Txintxuan Films ekoiztetxean, urte luzez lanean, esperientzia handikoa, lan asko egindakoa, denok ezagutzen dituzue, beraz, nik uste dut, paregabe, edo bi solaskide paregabe direla gaurko mahai ingururako. Hizkuntza gutxituak aipatu dut, plataforma digitalak eta hizkuntza gutxituak. Lehenik eta behin, gustatuko litzaidake, pixkat hor daukazuen definizioa, definitzea hizkuntza gutxitua zer den, historian zehar edo gaur egun bazterketa, jazarpena edo debekua pairatzen duen hizkuntza oro jo daiteke gutxitutako hizkuntzatzat. Prozesu hau botere publikoek kontzienteki sortua eta sustatua izan daiteke, baina era naturalago batean ere gerta daiteke, esaterako migrazio fenomenoen ondorioz. Kasu honetan, nabaria da, baina euskera, definizio horren barruan sartzen da. Orduan, esan dizuedan bezala, Koldo eta Marianekin pixkat hitz egin nahiko genuke, hau galdetegi bat izan beharrean gustatuko litzaidake izatea pixkat zuen arteko elkarrizketa bat, zuen esperientzia iruditzen zait oso interesgarria izan daitekela, publikoari helaraztea. Orduan, zuen, curriculuma ikusita eta zuen esperientzia oro har, telesailetan, filmetan, film laburretan, baina kasu honetan telesailen jaialdia denez, gustatuko litzaidake pixka bat aipatzea, nola den, ibilbide bat sormen prozesua, buruan daukazuenetik pantailara iristen den arte, izan daiteke adibidez, epe laburrean Ondarragoaken kasua izan daiteke, Nola gauzatzen dan ibilbide hori, ez? Eta gero, hizkuntza gutxituaren barruan dagoenez, kasu honetan euskerazko telesaila denez, ea antzematen dituzuen traba berberak, ba, gaztelerazko proiektu bat daukazuenean, edo ez, edo desberdinak, pixka bat oro har horren inguruan. Bietako, ez dakit, igual, Koldok zuzendaritza ikuspegi gehiago eman dezake, zure kasuan ekoizpen aldetik. Bueno, ba, suposatzen dut, telesail bat egitea euskeraz, gazteleraz, yanomamieraz gauza bera dela. Ideia bat izan, ideia horren inguruan idazten hasi, gure kasuan behintzat guk lan egiten dugun moduan idazketa prozesutik ja ekoizpena eta zuzendaritzarekin zerikusia duten gauz guzti horiek ere lantzen ditugu, ez? Beraz, sorkuntza horizontal bat da, ez da, gidoi bat idatzi eta gero nik Mariani pasatzen diot eta bera hasten da hori ekoizlearen ikuspegitik ikusten, baizik eta elkarlan hori hasiera hasieratik ematen da. Eta, bueno, eta hain zuzen ere, esango nuke, edozein tokitan eta edozein hizkuntzetan egiten den moduan egiten dela euskeraz. Hori baino gehiago, bai euskeraz, bai gazteleraz edo ingelesez oso modu ezberdinetan ekoizten dira, telesailak ere, ez? Guk badaukagu esperientzia ere, beste hainbat jenderekin eta ezberdina da gu geuk ekoiztu izan ditugunean edo beste jende batekin ibili garenean. Orduan zentzu horretan, ez nuke esango hizkuntzak prozesuan behintzat, ezer gehitzen edo kentzen dionik, telesail bati. Kasu honetan eta hizkuntza minoritario bat izanik euskera, arazoa non dago? Arazoa dago finantzaketan. Claro, arazoa hor, dago hori egiteko, nondik, ateratzen duzu. Eta, ba, hori da. Eta guk, gure ideiekin, nora goaz, telesail bat egiteko euskeraz, ETB-rengana. Ez daukagu beste ate jotzeko holako proposamen batekin. Eta Hondar Hauaken kasuan, hori egin genuen. ETBk, 2019an ETBk egin zuen deialdi bat 4 telesail egiteko, izan zen, deialdi publiko bat, eta, han aurkeztu genuen, eta eman ziguten aukera Hondar Hauak, aurrera eramateko, eta, bueno, hor sartu ginen buru belarri. Eta Eta kasu horretan aurkeztu esaten duzunean, ze aurkezten duzu? Ideia, aurkezten duzu gidoia, aurkezten duzu biblia modu, osea, ze aurkezten da? Ze saltzen da momentu horretan? Bai, beraiek deialdian ja eskatzen dute oso argi ze behar duten. Behar dute, sinopsia, biblia, bai, ideia hola pixkat garatu behar duzu, ideia hori nondik nora dijoa, eta aurrekontu bat, eta proposamen bat, ez? Hola, ze lantalde tekniko eta lantalde artistikoarekin nahi duzu lan egin. Esango dizuet, gure kasuan gertatu zana izan zan guk aurkeztu genuna eta egin genuna, ez esan idea berdina. Guk aurkeztu genuen proposamen bat eta gero Hondar Hauak, sortu zan, bidean. Esan, hasieran aurkeztu genuen ideia, baina bueno. Dena den, bueno, aipatu duzu E T B-ra jotzen duzuela, logikoa den bezala euskerazko, produkzio bat egiteko. Ez da hizkuntza gutxituan errodatutako telesail bat, baina bueno, nik uste dut, aprobetxatu behar dugula hemen zaudetela, Netflixekin lanean aritu zeate, ari zerate, Intimidad telesailarekin. Ez dakit zer moduzko esperientzia, nola izan dan, bueno, ez dakit hasieratik hartu emana, nola sortu da elkarlan hori Netflixekin, ez dakit, egia da, hortik kanpo ez deigarria dela, ez? Eta albistea zabaldu zenean, berrian edo komunikabideetan, jo, pozgarria zela, ez? Zuen izenak ikustea Netflixekin batera. Ez dakit nola hasi zen elkarlan hori. 2020an, udaran, geuden Koldo eta biok geuden lan egiten, geuden, Hondar Hauako gidoiarekin, gora eta behera, eta, bueno, hori, Hondar Hauak izan da serie telesail pandemikoa, ez? Hola, ze guk, lan egin genuen asko pandemiaren garaian, telematikoki, eta geuden holako bilera telematiko bat egiten, eta jaso nun dei bat, eta Eta zan Netflixeko dei bat, esaten nahi zutela proiektu bat egin hemen, eta nahi zutela gurekin hitz egin, Txintxoa Filmsetik egiteko. Zuzenean zuengana jo zuten. Bai. Eta beraiek etorri ziren ja ideia batekin, zeukaten ja gidoi bat, ez zegoen azkenengo bertsioa, ez zan egin deguna, baina ja bazegoen ideia bat, eta hasi ginen lan egiten, eta bai eman digute askatasun guztia, lan taldea sortzeko, ez? Bai, hori galdetu nahi nizun, hor askatasuna Bai, baina ideia zan beraien ideia eta gidoilari showrunnerra proiektuan zeon hasieratik. Hor sartzen da showrunnerraren, ez? Hainbeste entzun dugun showrunnerraren figura hori, ez? Bai. Eta zure kasuan, Koldo, ez dakit zuzendaritza ikuspegitik edo zure ikuspegitik, nola izan da Netflixekin lan egitea, edo nola hartu zenuen albiste hori, edo presioa sentitu zenuen, ala ez, edo beste proiektu bat gehiago? Bueno, Marianek esan duenari tiraka, lantaldearen zati handi bat, konpartitu genuen Ondarroaken, eta gero Netflixeko serie, intimidad serie honetan, ez? Orduan, zentzu horretan, ez dakit komenigarria den esatea, baina ni askeagoa sentitu naiz Netflixekin lanean, E T B-rekin lanean baino. Bueno, Esan ere, hala baldin bada, hala da. Ez, bueno, hala da, baina hala da, diruak askatasuna ematen duelako kasu honetan. Eta ez da bakarrik dirua, baizik eta baldintzak, ez, Netflixekin askoz ez errazagoak dira gauzak zehaztuak daudelako. Eta orduan zuk badakizu hasieratik zer eskatzen duzun, eskatzen duzunetatik zer ematen zaizun, zer dan zutaz espero dena eta noraino iritsi zintezkeen, ez? Edo zaitezkeen. Beste kasuan dena da askoz ez aldrebesagoa eta orduan totum revolutum horretan denetarik egin behar duzu. Zergatik? Aurrekontua askoz ez urriagoa delako, eta esan dezagun Ondarroaken azaltzen diren bi kotxe, hiru kotxe gureak dira, semea, laguna, parkua beste ere bezala. Horrela ibili behar izan dugula, ez? Orduan gauzak konparatzen direnean ere, urritasun horretik, askotan hizkuntza ez da bakarrik minorizatua, baizik eta baldintzak ere dira minorizatuak, ez? Eta hori hizkuntzak ez dauka zerikusirik, baizik eta, hizkuntza horretan lan egiteko, interesa, ez? Ni Netflixekin lanean, edo Netflixen proiektu honetan lanean, disfrutatu dut asko ikasi dudalako beste maila batean eta beste alor batean lan egiten, engranaje askoz ez industrialago eta perfektuago batean lanean. Industria moduan, ez, kontzeptua... Bai, Hollywoodeko estudietan lan egiten zen moduan, ni kasu horretan izan naiz zuzendaria, eta neri eskatzen zitzaidana zan, bai gidoia landu, aktorez eta aktorekin lantzea, kamarak mugitu, ez, direktore bati eskatzen zaiona. Osea, zuzendariago sentitu zea. Ez ago, sentitu naiz zuzendari. Zuzendari. Beste kasuan, sentitzen zera zuzendari, daukazun denbora, epe labur horretan, ze beste guztietan, zaude beste mila, txorradekin, denbora galtzen, ez? Ondo daudenak, neri gustatzen zaizkit, baina, honek eskaini izan didana da, pixka bat sentitzea, ostia, eske, bai, benetan horrela egiten da lan, ez? Zuzendari batek horrela egiten du lan, badauka denbora aktore eta aktoresekin gidoia irakurri, haiekin hitz egin, ze iruditzen zaizu hau, gauza guzti horietaz, disfrutatu dut. Eta, eta baita ere ikasi, ni baino maila gehiago eta esperientzia gehiago zuen jendearekin egon naizelako, eta orduan jabetu naiz, hainbat gauza nola egiten diren, ez? Ni niretzako esperientzia, oso baikorra izan da. Baikorra. Aipatu ez dute, lehen aipatu dugu Txintxua Films ETB, Txintxua Films Netflix. Galdetu nahi nizuen koprodukzioen formulei buruz. Alegia, koprodukzioak ekoiztetxe desberdinen artean edo herrialdeen artean, formula egokia iruditzen zaizue euskerazko telesail edo pelikula gehiago sortzeko, ez dakit, koprodukzioen formulari buruz. Ez dakit nola ikusten duzuten, hori da dagoen bide bakarra, bakarrik jutea pixkat kamikazea da, edo Koldok esan duena, ez? Edo diruarengatik azkenean jartzen zaitu bide horretan. Telesailari buruz hitz egiten degunean eta, euskeraz, nik, gaur egunean ez dut, inor ikusten, interesarekin holako, proiektu bat, aurrera eramateko, ETB kenduta, ez? Eta Ba, neri bai gustatuko litzaidake ikustea koproduzio bat ETB plataforma bat eta ba, Txintxua adibidez, ez? Edozein plataforma, baina hortarako ETB eta plataforma hori adostu behar dute, nola kudeatu koproduzio hori. Ni prest nago eta pozik egingo nuke ba, holako proiektu bat. Baina, bueno, ba, hori eta egia da bai proiektuak handiagoak egiteko eta, ez, ba, finantziazio handiagoa lortzeko eta produktua ba, zabaltzeko ba, koproduzioak oso onak dira. Baina zergatik, ez dakit nola lortzen duzu norbaitekin koproduzitu, ez? Errealitatea azkenean bai, desberdina dela, ez? Gauza da nahi dezuna eta beste teoria. Bueno, eta gero gure buruari ere iruzur egiten, ba, oso trebeak garela, ez? Ze pentsatu behar duguna da koprodukzio batean bi herrialdek kasu honetan interes bat izan behar dutela, ez? Orduan hasi beharko ginateke pentsatzen ze herrialde edo ze koproduktoreri interesatzen zaion euskeraz egindako telesail bat, ez? Frantziar bati, kosovar bati, finlandiar bati. Ze askotan koprodukzioetan gertatzen dena da norbaitek dirua jartzen duela, baina jartzen du edo bai bere lurraldean filmatu dadin, edo bere aktorekin, edo bere ekipoekin. Orduan, askotan oso herrialde aberatsak ez direnean, edo Frantziak edo Alemaniak ez, ba, Latinoamerikan koprodukzio asko egiten dituztenak han filmatuta, hemen askotan, zuk Eusko Jaurlaritzaren konbokatoria batean eskatzen duzu dirua pelikula batetarako, baina pelikula hau filmatu behar bada Islandian eta islandieraz, ez duzu sosik aterako, baina pentsatu behar dugu kontrara ere gertatzen dela. Ez? Islandian zergatik jarriko du produktore batek milioi bat euro Bakion serie bat euskeraz filmatzeko? Osea, ze interes dauka harentzat horrek? Errealitatea hori da, gero guk ikusi nahi duguna, eta euskara asko maite dugu, eta guzti hau. Bai, baina gero Bada, baina errealitate industrial, ekonomiko, negozioetako bat hori da. Eta horregatik ez da ematen. Eta euskera ia etengabe aipatzen, euskerak zuen lanean, kasu honetan ez bizitza pertsonalan, ze presentzia du, ze garrantzia du euskerak zuen proiektua gauzatzerako orduan? Bueno, ba, nere kasuan zero. Osea, esan nahi dut, galdera, Rodrigo Sorogoyeni galdetuko lioke norbaitek espainola ze garrantzia dauka zu lan egiteko orduan edo ba, bere hizkuntza da. Ba, nik euskeraz egin izan ditut gauzak hemen bizi naizelako, normalki euskera ingurune batean bizi izan naizelako, baina gazteleraz ere egin ditut gauzak, eta eskatzen badidazu japoneraz egiteko jarriko nintzateke. Ja, proiektuaren arabera azkenean. Bai, bueno, eta gero modu natural batean, ba, ni kontestu batean bizi naizenez, ba, kontestu horrek bideratu nau horretara, eta gustora egin dut, baina ez dut egin euskeraren alde edo euskerarengatik, egin dut nere hizkuntza hori izan delako, baina ez dut militantziaz edo jihad bat egin euskeraz egitearren. Osea, zentzu horretan, bueno, ba hori da beste behin gure tranpa hau, ez? Hemen hizketan ari gera, eta hizketan ari gera, hizketan ari garenaz. Ez gara ari euskeraz soprano seriaren inguruan. Ez, euskeraz hitz egiten dugu euskal telesailetaz. Hoi Urtzirekin aipatu den hasieran, bai. Bueno, hori ere errealitate bat da. Bai, alegia, gazteleraz, Madrilen lirateke egongo, eztabaidatzen, gaztelerak duen presentzia telesailetan egongo litzateke, eta antidisturbios hitz egiten edo dana dalakoa. Bai, eta ulertzekoa da, da, ba, esan dugun guztiagatik, baina, bueno, baina errealitate bat ere nik uste hori ere gainditu beharra dagoela, edo behintzat nere eguneroko lanean, ez, galdetu didazu euskerak ze, ba zero, osea, influentzia nik ez dut euskerarengatik egiten, nik egiten dut, ba, lan bat delako, baina ez dakit, ba, pelikula mutu bat egin beharko banu, egingo nuke, eta diseinatzaile grafikoa banintz, ze hizkuntzatan ari naiz poster bat egiten. Bueno, ba, poster bat egitearen ez dakit. Intimidad proiektua iritsi zanean, gurera, Netflixetik, ba, zeon pentsauta, Bilbon, kokatzeko historia, baina zeon, erderaz, idatzita, eta gu hasi ginenean, lan egiten proiektuan, bai, aipatu genuen, seguraski, modu naturalean, euskeraren presentzia, Bueno, guk ikusten genuen garrantzitsua zela, ez, eukitzea, ez, hola, momentu batzutan, ez, pertsonai batzuk, euskeraz hitz egin behar zutela, naturaltasun hori emateko ere, ez, telesailari. Eta Netflixek oso modu naturalean ere onartu zuten, ez, hori hola ona zela, pentsatu zuten. Printzipioz hasiera batean gazteleraz izan behar zuen soilik bertakoa. Claro, ze gidoilaria madrildarra da, eta ez zeukan hori bere buruan, baina gu proposatu genuenean, oso argi ikusi zuten, zentzu guztia zeukana, eta hori, gure lan parte bat, Koldo eta neria izan da, hori, proposatzea, ze pertsonai eta ze momentuan edo hitz egiten dute euskeraz, eta modu natural batian, euskeraz ere edukiko duela presentzia txiki bat, baina edukiko du intimidadean. Baina hori beste behin ez da euskeraren alde, hori Ez, ez, ulertu dizut. Produktuaren, kapituloaren, kalidadearen alde, ez? Momentu jakin batean azaltzen da ezker abertzaleko zinegotzi bat, EAJ-ko zinegotzi batekin hizketan, eta normalena iruditu zitzaigun hauek euskeraz egitea. Eta modu naturalean, daukate holako solasaldi bat euskeraz, edo 16 urteko neska batek Bilbon, gaur egun hainbat harreman izan ditzake euskeraz eta gazteleraz, eta orduan hori islatu nahi genuen, baina iruditzen zitzaigulako horrek hobetzen zuela gidoia. Ez euskeraren presentzia sartu dezagun, eskerrik asko bat esan dezala batek, eta kaixo bestea, ez? Naturaltasuna o sinesgarritasuna emateko ere azkenean. Eta, eta kalitatea, ez? Ba. Unai Iparragirrek, ETB-ko zuzendariak, egin zuten mahai inguru bat orain dela gutxi, Tabakaleran, eta aipatu zuen gaur egun ikus-entzunezko produkziorik ez duen herri batek ez dauka errelatorik. Ados zaudete? Eta nor da Unai Iparragirre? ETB-ko zuzendaria. Berak esaten badu eta aplikatu dezala esaten duena. Bai, ehuneko ados, eta hori, hortarako ze ari da egiten, ETB, hori galdetuko, bai, galdetuko nioke, ze orain dela 2 urte hori bi mila eta, hogeian egin genituen Ondarroak eta beste 3 telesail, aurrekontu berezi bat, zegoelako E T B-n fikzioa sortzeko euskeraz, eta, hola, helduentzako behintzat, pentsauta hola fikzioa, ez dago E T B-n, ez? Iaz, zuten ezer, egin, aurten, nik jakin dau oraingoz ere ez da. Eta, bueno, hori, orduan ez daukagu errelatorik, ez? Baina, ni beste behin nator, hori egin daiteke, baina eske hori egiteko erraza da, da finantzatzea. Guk badakigu duela 2 urte nola egin genuen Ondarraoak, Urbieta hemen dago, Altsasu egin zuena, guk egin genuen 4 ataleko telesail bat 4 astetan. Egunero atera behar ziren 10 minutu emitible. Hori erokeri bat da. Eta egin genuen, Altsasuk egin zuten bezala, ez dakit zer, zegoelako jende multzo bat interesatua, ez alor ekonomikoan, baizik eta, hain justu hori, gure errelatoak kontatzeko, gaitasun horretaz. Baina, claro, ezinezkoa dena da, guri Netflixek edo edozein plataformak aurrekontu bat jartzen duenean kapitulo bakoitzerako, ez du diru hori jartzen, zuri dirua oparitzeko. Haiek egin dituzte bere kalkuluak eta esaten dute gauza hau kalidadez egiteko minimo gastatu behar dena hau da. Ezinezkoa dena da 10 gutxiagorekin zerbait egitea. Orduan, hura izan zen saiakera bat, nik uste ilusio momentu batean harrapatu ginduelako jende pila bat, baina apostu hori egin nahi bada, jarri behar dira apostu hori egiteko erramintak. Eta beste guztia da, itxaspertua, beste guztia da titularrak ematea, bileretara jutea, eta badakigu, eske movida hauetan pasatzen dituzte urteak eta urteak, eta ez, bilerak eta komisioak eta ez dakit ze, baina egin, ez, gauzatu, ez ezer gauzatzen. Bueno, luze jarraituko nuke gai honekin, baina Urtzi gonbidatuko dugu orain Marianen ordez. Dena den, bueno, Marian, edozein momentutan sartu nahi baldin baduzu ere hortik, sartu lasai. Pixka beste ikuspegi batetik orain begiratuko diogu hizkuntza gutxituen gaiari. Koldo hemen lotuta mantentzen dugu. Ikusten duzunez hemen ere ezinbestekoa zea, Koldo. Hemen izango da, ze beste Ah, hemen ere ez, hemen orduan, hemen bakarrik. Nondik gatozen pixka bat, ez? Goenkale, eskama kentzen, Altsasu, ihesaldia, alardea, Ondarraoa, Goazen, Irabazi arte, hortik gatoz. Nora goaz? Bueno, <clears throat> horri erantzun aurretik, bueno, ekarri ditut gauza batzuk, Ah, bai, eta gaina zuen hiruokin harremana daukaten gauzak. Ah, bueno, eta lehenengoa da, zinemaldiko poltsa honekin etorri naiz, ba, zinemaldiko norbait baldin badago ikusten, nahiko niokela proposatu, ea aurten omenaldi txiki bat egiten dion Koldori eta Mariani duela 25 urte, pasa dia 25 urte, hemen dela orden bat. Ni bitartean begiratuko eta norbait dagoen. Zabaltegin estreinatu zala lehenengo film laburra euskeraz. Razielen itzulera, Nueva Yorken grabatu zutena, eta, bueno, aspaldi ezagutzen dugu elkar, zorionak egindako bideo honegatik, eta film labur horrek ere merezi duela aitortza bat, eta Eta Donosti sari bat, directamente, ez? Bai, hoi esan behar nuen, baina Donosti saria Koldori eta lanari, dena, eta Mariani. Gero poltsatik gauza gehiago atako ditut. <laughs> Bueno, Koldok gure Villarejo bezala etiketatu du, ados nago. Bueno. Hor dauzkazue albisteak. Badakizute orain dela, orain gero, Urtzik aipatuko digu, zehaztuko digu, streaming plataformetako edukien 6% gutxienez euskeraz, katalanez edo galegoz izatera behartuko dute legez. Orain arte, bueno, hau izan zen albistea, Esquerra Republicanak, apur bat pixka bultzatuta, pixkat, bueno, ziurgabetasun egoera batean zegoen guzti hau, ze, bueno, albistea emanda zegoen, baina ez genekien ezer. Ez dakit Urtzi orain aipatu nahi duzun hori edo geroago aipatuko dugu, ze badauzka, bueno, datu gehiago, datu berri gehiago eta esklusiba badauka Urtzik, aipatuko duena, baina bueno, ez dakit ze iruditzen zaizuen, 6% gutxienez derrigortze hori, ze egia da euskera, katalana edo galegoa sartzen dela. Claro, 6%a pastel hori, guztien artean banatu behar da, eta hor sartzen dira baita ere, azpititulatutako pelikulak, bikoiztuak, baina non geratzen da, jatorrizko sormen lanak, ez? Ze leku daukate, bueno, Urtzi, nahi baduzu hasi. Bueno, nik uste, Paulo hor lankideak, momentuan Esquerra Republicanak, argitara eman zuelako albistea idatzi zuen, baina kontuan hartu behar da lege hori ez dela oraindik onartu, Espainiako ikus-entzunezko legea, egon direla ondoren beste zehaztapen batzuk horren inguruan, ze esan zuten, gero agian bakarrik Espainian egoitza duten plataformak izango zirela, eta, kuota horiek oraindikan, legea onartu arte ez dakigu zein neurritan izango diren, eta oraindikan hipotesi hutsak dira. Oraindikan ez dago halakorik. Legea behin onartzen denean eta paperean ikusten ditugunean gauzak, uste dut, izango dala beste pauso bat horretaz hitz egiteko. Bueno, aipatu detena. Aipatzen da, bueno, Netflixek gainera honi erantzun eman zion eta esan zuen 200 ordu azpiratziko dituela, 20 ordu bikoiztu, baina nik berriro egiten dut galdera. Jatorrizko, edukiak, alegia euskerazko telesail bat sortzeko laguntza egongo da, edo soilik, ez dakit, Zodiac pelikula. Zodiac pelikula, entzuten zait? Zodiac pelikula euskeratzeko edo, bikoizteko edo azpiidazteko, osea, nun geratzen dira hemen, eduki propioak? Uste duzue hori benetan bultzatuko dela, edo hau da, zuk esan duzun, ez, Bueno. titular bat besterik ez? Bueno, baina, a ber, osea, ETB-ri eskatzen ez zaiona, eskatuko zaio Netflixi? Ez? Estatu Batuetatik datorren Ya está, ya está. plataforma bati? Ez dakit, niri ondo iruditzen zait, osea, guzti hau ondo iruditzen zait, baina iruditzen zait, ba, lehen esan dugunaren bueno, ba, titular hau atera da, lege hori atera delako, hauek ere nahiko zuten pixkat, hori, ba, zuritu, ba, nora doa guzti hau, ez? Azkenean hori, ba, bikoizketa azpidatzia, behar dena da produkzioa, eta produkzio propioa, eta produkzio propioa etxean ere nahi ez denean, nola eskatuko zaio Netflixi edo HBO-ri euskeraz, ekoizteko? Bai, ba, bikoizten badute eta azpititulatzen badute, bueno, ba, eskerrak eta guzti eman beharko zaizkie, baina Osea, kanpokoei interesa eskatzea barrukoek ez dutena. Ados zaude, Urtzi. Bueno, ni egia esan gaur etorri naiz pixka bat ezkor neon, ze hasi ginen crossover eguzki betean, eta euskara eta ikusentzunezkoak gaia hasten geanean, hodei ilunak datoz, eta gaur pixka bat hodei ilunekin gabiltza. Baina hala ere, lehen koprodukzioa aipatu duzuna, bai esan dezaket, eta gainera, hau badakitala izango dala, ETBek plataformaren batekin koproduzituko duela telesail bat Esan dugu euskeraz. Urtzik esklusibak eta, ekarriko dituela gaur. Ez dela bakarra izango. Baliteke hurrengo hiru fikziozko hiru proiektuetatik bitan ETBek plataformekin produzitzea. Argi dago plataformei interesatuko zaiela, toki guztietan ekoiztea, orain, Netflixen topea iritsi dela ematen du, aurrekoan eman zuten datuagatik, baina besteak atzetik daude eta toki guztietan nahi dute produzitu. Beraz, igual da momentu bat ere, ETBek ere eta beste ekoiztetxeek, behintzat proiektuak baldin badituzte plataformetan aurkezteko eta, nik ez dut, hain zaila ikusten, ez dakit, epe laburrean euskarazko telesailen bat plataformetan. Galegoz badago, katalanez ere, nik uste egingo direla, eta Katalunian argi dago askoz ere aurreago daudela, adibidez bikoizketan eta azpidatzietan, eta plataformetan askoz eduki gehiago dagoela, bikoiztuta katalanera, eta, gauza bat ere badago, eta Koldok, pixka bat esaten zuen, produkzioarena, baina emisioa ere. TV3en pelikula guztiak katalanez emititzen dira. ETBn gaztelaniaz emititzen dira, ia-ia guztiak ETBn emititzen dira. Orain aipatuko ditugu, edo, bueno, ikusiko ditugu datu hauek, baina egia da, 6% hori esaten dugu, baina pantailak euskeraz ekimenak esaten du, ez? Osea, berez kopuru hori dela, euskerak duen presentzia plataforma digitaletan une honetan 0,05% da, eta kasu honetan 1,2ra igoko litzateke, alegia, bueno, ez dela ere ez, sekulako pausoa da, baina beraiek diote ez, pixka bat anekdotikoa dela. Datu batzuk erakutsi nahi dizkizuet, bueno, Koldo, zuk atzean dauzkazu, baina bueno, esplikatuko dizkizuet, hau BATIko datu batzuk dira. Hor dauzkazue, streaming plataformak Hego Euskal Herrian, bueno, batez ere izan duten hazkundea 2018an 19% gutxi gora behera, pentsa 2021ean, egia hor konfinamenduak harrapatu gintuela erdian, baina etxeen erdia gutxi gora behera, streaming plataforma bateko, harpidetza badauka une honetan. Gero hemen, adinaren kontua ere nahiko interesgarria iruditzen zait. Hemen daukazue, bueno, ondorio gisa, ikusten duzute, 20-24koen artean, ia 80ik duela harpidetzaren bat, 25% 34 berdin, 14-19, bueno, nik uste datu hauek badirela adierazgarriak, pixka bat jakiteko, bueno, euskal gazteak edo orokorrean euskal, gizarteak duen, bueno, nolabaiteko eragina plataforma digitaletan. Eta azkenik, hemen ari gara Netflix aipatzen, baina egia da, beti Netflix dago hor erakusleihoan, baina badaude beste batzuk. Eta hemen dauzkazue pixkat, Hego Euskal Herrian harpidetza kopuruari dagokionez, kasu honetan 85ek, Netflix kontua dauka, bueno, hor dauzkazue datuak, ez ditut guztiak aipatuko, iruditzen zait, bueno, erradiografia txiki bat egiteko edo argazki bat egiteko nahiko adierazgarria direla datu hauek. Orduan, kontuan izan da plataforma digitalek gure gizartean, gure egunerokoan duten garrantzia, bueno, pixkat aipatu nahi nizuen, euskerak nola ez duen presentzia gehiago hor, edo nola ez diran konturatzen honetaz, zuk lehen aipatu duzu, Koldo, ez? Azkenean, nola exijituko diogu Amazoni zerbait hemen egiten ez dugun bitartean. Datu hauek ez daude guztiz eguneratuak, hau atera nuenean, beste pelikularen bat edo gehitu dute, baina bueno, gutxi gora behera datuak ez dira asko aldatzen. Hor dauzkazue, bueno, lau plataforma garrantzitsuenetan edo, bueno, euskerak ez duen presentzia, ez? Datu hauek ez dakit ze iruditzen zaizkizuen, zer aldatu daitekeen, ez dakit, orokorrean. HBO Maxen, Nora pelikula dago behintzat. Bai, bai, horregatik ez dago eguneratua, bueno, Nora pelikula dago, bueno, oso ondo HBO Max, Nora pelikula dago. Baina egia da, Koldok esan duen horrek eman dit niri ere hausnartzeko, osea, ari gea Netflix, HBO, Amazon eta etxean egin beharreko lana zer, ez? Bueno, baina eske zein da gure errealitatea? Osea, nik uste askotan konfunditzen dugula zer den gustatuko litzaigukena eta zein den errealitatea, baina gure buruarekiko ere bai. Osea, ETB bin botatzen dira, ETB baten pelikula hau botatzen denean ze audientziak izaten ditu? Oso txikia, garbi dago. Bueno, eta hori no, hor ba, osea, oso txikiak dauzkagun ikusle euskaldunak ere kontuan hartuta. Orduan, ezin duguna da horrelako mobidetan euskera gora behera ibili, baina gero gure eguneroko errealitatean zer ikusten dugu? Gustatzen zaiguna. Edozein hizkuntzetan dagoela, musikan, serietan, edozein alorretan. Eta orduan, zer da gustatzen zaigun hori? Hori kontsumitzen dugu. Eta hizkuntzarenak berdin zaigu, ez? Guri adibidez, hondar hauekin gertatu zitzaigun gauza kuriosetako bat izan zen, komentario gehienak eta kritika asko eta esan zidan, bueno, oso ondo atera zan, kritika aldetik eta oso ondo atera zan, baina hizkuntzaren alorra izan zen jorratu zena. Ez dakit nor markineraz egiten zuela, zergatik bizkaieraz, zergatik ez batuaz, osea, hor bizi gera, filologoen herri bat gara. Eta ez dugu modu natural batean bizi, pozez disfrutatzeko, ez, gure produkzioa. Neri berdin zait zenbat jendek ikusten duen HBO Euskal Herrian edo ez, ze hizkuntzatan ikusten duen. Nik uste planteatu beharko genukela da, ea gustora ikusten ditugun euskal produktuak, ea maila ematen duten, eta gero gure buruari ere galdetu, pixkat ekoizpenaren hiru alorretan, ze askotan nik uste dugula garenak baino hobeak garela. Orduan, alde batetik, sortzaileen talentua igual ez da guk uste duguna bezain ona. Ze egiten dugun edozein gauza euskeraz egina egoteagatik ja iruditzen zaigu la hostia dela. Eta ez da horrela. Osea, euskalduna izateagatik egiten duzun guztiak ez dauka talentua. Ikusi behar dugu ere ekoiztetxeek daukaten diru urri hori nola banatzen duten ekoizpenetan. Zenbat gastatzen da ekoizpenetan, zenbat poltsikoratzen da, zenbat inbertitzen da kalitatezko zerbait egiteko, edo zenbat inbertitzen da negozio gisa, hor, makina martxan jarri eta venga, goazen serieak egitea. Eta, bueno, eta ETB-rekin ez dut errepikatuko, baina esan nahi dut, hiru alor horietan autokritikoa izan behar dugula, ez? Ze orain oso modan dago adibidez, euskaldunak badugu joera autoflagelatzeko euskaran. Ostia, nik nahiago dut, autoflagelatzen eta autokritikoa den norbait, bestetik gerra guztiak galdu eta guztiak irabazi izan balitu bezala portatzen den norbait baino. Eta askotan nik uste euskaldunak hori garela, ez? Gerra guztiak galtzen ditugu, baina portatzen gera gerra guztiak irabazi izan bagenitu bezala, ez? Harrotasun horretan eta dena da kanpotik datorren zerbait, ez? Plataformak, ez dakit ze, ez digute euskeraz, eta kontsumoa zer? Benetan plazer ematen diguten gauzak euskeraz daude? Euskeraz egiten ditugu? Nik uste dut askotan ezetz, baina ez diogu gure buruari hori onartzen. Euskeraz ez dugu kontsumitzen, ez dagoelako euskarazko edukirik, edo benetan ados zaude Koldorekin. Iruditzen zaizu benetan, gazteen artean ikusten dutela Casa de Papel, gustatzen zaiolako euskaraz egongo balitz, ba ikusiko lukete berdin-berdin. Kalamarraren kontua, ez? Squid Game telesaila adibidez, Koreako telesail hori. Izan zen bombazo bat mundu mailan. Jendeak pentsatu zuen korear ez dago, ez? Osea, esan nahi dut, iruditzen zaizu hizkuntza badela hor traba bat edo abantaila bat, kasu honetan ados zaude Koldorekin? Squid Game, bai, izan zen iaz, gehien ikusi izana. Bai. Baina Bueno, kasu honetan pelikula ez da telesaila. Bale, Bueno, telesaila, berdin dio, bai, berdin bai, dio. bai, baina hori buruz bai hitz egin dezakegu. Ze pelikula korear ez da, Euskal Herrin ziur aski ehuneko handienak ikusiko zuen gaztelaniara bikoiztuta, euskeraz ez zegoen bikoiztuta, ez dakit zenbatek ikusiko zuen euskaraz bikoiztuta, baina ez zegoen euskaraz bikoiztuta, eta, euskarazko azpidatziak ere ez zeuden. Ze nik azkeneko 3 urtetan, irakurri ditut azpidatziak pila bat. Filminen ikusi ditudan eduki guztiak, pelikula eta dokumental guztiak jatorrizko bertsioan ikusi ditut eta oso gustura ikusi ditut, baina denbora guztian egon naiz pantailan gaztelaniaz irakurtzen. Eta horiek euskarazko azpidatzi horiek baleude, euskaraz irakurriko nun denbora guztian. Zure kasuan, baina zuk uste duzu hemen ohituak gaudela edo daudela euskarazko azpidatziekin kontsumitzen benetan. Osea, euskarazko azpidatziak egingo balira jendeak erabiliko lituzke, kontsumituko lituzke, galdetzen dut, eh? Ba, %1 da, ez asko, zinemaldian jendeak ikusten ditu pelikulak azpidatziekin, baina hor iruditzen zait baita ere, kritika bat egitera noa Eusko Jaurlaritzari, ze, duela urte batzuk euskarazko bikoizketa murriztu zutenean ikaragarri, ez zuten egin apustu bat, azpidatzien alde. Zergatik ez zan egin apustu sendo bat eta jarri, bai Euskal Telebistan eta bai beste toki batzuetan, pelikulak, telesailak, guzti horiek, eduki guzti horiek jatorrizko bertsioan euskarazko azpidatziekin. Claro, kentzen baldin baduzu bikoizketa, azpidatzien alde egingo duzu apustu, baina non dago apustu hori ez dute egin. Orduan ez da mugimendurik egon, ez da ohiturarik sortu jendeak, azpidatziekin ikusteko. Eta, batzuk aipatzen dute, frankismoaren herentzia bat dala, bikoizketarena. Nik ez nuke hala esango, baina, claro, kontua da, hizkuntza, zuk esan duzu, hizkuntza gutxitua hasieran zer zan. Garbi dago, espainol bati, esaten badiozu bakarrikan haurrentzako edukiak izango dituela bikoiztuta, moskeatu egingo da. Esango dizu nahi dula Squid Game bikoiztuta gaztelaniara eta ikusi nahi dula gaztelaniazko ahotsekin. Baina, claro, hemen egia da dirua falta dala, ez dago dirua gauza guztietarako, baina ez da benetako apostua egiten ikus-entzunezkoen alde. Ez dago estrategia bat. Bikoizketa murriztu da, ez da azpidatzien alde egin, eta gaina, produkzioan zuek bezala sortzaileentzako produzitzen denean miserietan ibili behar duzue. Garbi dago hor zerbaitek huts egiten duela. Baina hemen, eske iruditzen zait, o galdetzen dut, bikoizketa eta azpidatzien arteko burruka honetan, galtzen ateratzen dena benetan dala, galdetzen dut, aber ados zaudeten, jatorrizko sormen propioak, alegia. Ez litzateke benetan hori bultzatu behar, alegia, euskeraz errodatu den telesail bat, Netflixek ekoiztuko du adibidez. Ez, lehen esan dizuedana, bikoiztu egingo dugu ja dagoen telesail bat, edo azpidatzi egingo dugu. Ez zaizu iruditzen geziak ari direla pixkat desbideratzen garrantzitsua ez den alde batera, galdetzen dizuet. Ja, baina beste behin nator Bai, badakit. Merkatura. Bai. Osea, zenbat jende kontsumituko du euskeraz sortu den telesail hori? Baina bikoizten baldin bada gero telesail hori? Bueno, eta berriro gatoz, a ber, telesail horrek beharko du kalitate minimo bat hori bai. Aurrera egiteko, Bai. baina nik uste askotan izan behar dugula askoz ere sinzeroagoak. Zuk, osea, hemen euskalgintzan gabiltzan 500 pertsonetatik at, zenbatek jasotzen du medizina pakete bat, instrukzioak eta irakurtzen ditu euskeraz. Ba, 500 pertsonak Euskal Herria osoan. Eta zenbat jendek ikusiko luke Juego de Tronos euskeraz azpi idatzita. 500 pertsonak. Eta orduan, egin behar dela hori gehiagora joateko, ba, nahi dezuena, ni ez nago estrategia horietan, ni ez euskeraren batzar, ez dakit. Baina errealitate hori da, orduan, lanean ari garen nontzat, errealitate hori da. Ez, orduan, beti bizi gara gure burua nolabait engainatu nahian, ez, ba, bueno, ba, halakoak garelako eta ez garelako eta gure kontestua hori delako, ba, claro, gero etortzen da kanpotik edozein plataforma eta jende horri berdin zaie, gure, osea, ba, gu gara Yanomamien moduan edo ez, tirolesen moduan, ez? Eta ba, gure mobidak berdin zaizkie. Orduan, bizi gara ikus-entzunezketan gero eta gehiago mundu global batean, korearrak eta, claro, korearrak, baina Korea herrialde bat da. Bai. Milioika biztanle ditu. Bai. K-popak matxakatzen du gazte guztien artean. Guk zer esportatzen dugu? Osea, itzultzen ez den zer esportatu dugu mundura. Gero aipatuko ditugu nazioarteko adibide, uste dut interesgarri batzuk. Dena den, ez dakit aipatu nahi zenuen, ze bideoa jarri nahi dut, baina aurretik pantaila txikiaken manifestua zerbait aipatu nahi zenuen, Urtzi, edo zerbait atera nahi duzun boltxo magiko horretatik. Boltxotik? Bai. Ah, bueno, es que, baina, ez, Sport ez, Billy. ez, baina ez, Ez dakit Doraemonen boltxoa den. Bai, ez, baina eske zuk daukazu kamiseta bat. Hor jartzen duena pantailak euskeraz. Eta hemen dago manifestua pantailak euskaraz. Eta manifestua hau abenduan aurkeztu zuten, eta 40 eragile baino gehiagok sinatu zuten, ikus-entzunezko sektorekoak, Ibaiak, EAPVek, Nafarroako Ekoizleen Elkarteak, Zuko Gailoa Iparraldekoak, hezkuntzako, kulturako, euskalgintzako sektorekoek. Eta hauek streaming plataformei buruz diotena ez dut irakurriko, hobe webgunean begiratu nahi dunak manifestua edo sare sozialetan, baina horre, argi eskatzen dute euskarazko streaming plataforma bat egon dadila, EITBek primeran sortuko du, baina ia iragarri du ez dela euskera hutsean izango, izango dela euskeraz eta gaztelaniaz. Ze izango da, ez dut seguru datu, primeran zehazki zer izango da? EITB nahieran Biltegi bat dago, osea, existitzen diren gauzen biltegi bat. EITB nahieran baino zerbait pixkat hobea, baina erregistroarekin. Zuk erregistratu egin beharko duzu, eta gero eduki gutxi batzuk agian egongo dira ordainezkoak. Eta eduki guztiak ez dira izango EITBkoak. Egongo da, Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren kontzertu bat, edo dokumental bat, jaialdi batean dagona, ez dakit nun, eta agian igual ordaindu daiteke, baina hori izango da. Baina gero, manifestuan baita ere eskatzen dute, plataforma guzti hauei, bermatzea edukiak euskaraz. Koldok esaten duna arrazoi handia dauka, baina behintzat badago herritar talde bat eta badago kezka bat ze, Netflix euskaraz taldeak, 13.500 sinadura baino gehiago jaso zituen. Disney Plus euskeraz taldeak ere 7.000 inguru dituzte laguntzaile asko eta, ari da jendea behar duna ere edukiak euskeraz. Ze, adibidez, Pelikulena ados, esan duzu Koldo, ez dira ikusten ETB-n, baina Irabazi Arte telesailak aurren arten sekulako audientzia onak izan ditu. Bai. Claro, baina hor ere, ez? Osea, Goazen ere sartu daiteke hor, iruditzen zait badaudela hor target desberdinak agian, ez? Osea, esan nahi dut. Bai, baina edukiak euskeraz behar ditugu. Bai. Eta kontsumituko ditugu beste herrialdetakoak, baina beste herrialdetako horiek egon daitezela behintzat batzuk edo garrantzitsuenak ahal dala euskarara bikoiztuta eta euskara azpidatziekin. Nik nahiko nuke ez dakite Filminen datorren astean jartzen duten pelikula edo telesail berria, nahiko nuke egotea azpidatziekin eta ez azkeneko 3 urtetan bestela, ez dakit zenbat, Quijote irakurri ditudan pantailetan. Baina euskerazko edukiak behar ditugu, edo kalitatezko edukiak behar ditugu eta izan daitezela euskeraz. Bi gauzak, baina egiten den ekoizpenak, pelikulak adibidez, euskarazko bi pelikula egiten dira urtean. Egin daitezela baldintza honetan eta presupuesto honekin. Telesailak gauza bera, ezin dute, Koldok aipatu ditun baldintzetan, ezin dira hola telesailak egin. Hori oso erokeria da, eta nik beste produktore batzuk ere aipatu dizkiate ze aurrekontu txikiekin aritzen diren telesailak aurrera eramateko, eta hori ezin da, behar dute modu onean egin, kalitatezkoak izan daitezen. Nik nahi dut euskarazko telesail bat ikusi, baina kalitatezkoa dudarik gabe. Eta Koldona baldin bada ikusiko dut, fijo. Hitz egiteko gogoa daukazu, Koldo. Ez, bueno, eske, bueno, ez dakit, nik pereza handia ematen dit. Osea, asko hitz egiten dut, hau da nere kriston txapa, ez? Baina pereza handia ematen dit beti gabiltzalako honi bueltaka, eta azkenean, ikusi, honekin gertatzen da euskal zinearekin bezala. Liburu gehiago idatzi da euskal zineaz egin denaz baino. Ez? Eta hemen ere plataformak, euskeraren aldeko plataforma, streaming euskeraz, nahieran, bestea. Osea, egiten ditugu mila txiringito, baina ez duguna da egiten ekoiztu. Eta izango dira batzuk mediokreagoak, besteak hobeak, baina horretarako zein behar da, apostu bat, dirua jarri eta makina erreminta jartzen den moduan, edo Cictourgune, nanogune eta guzti horietan jartzen den moduan, apostua izan behar du, nahi balin bada, Iparragirre jaunak esaten duena aurrera atera, dirua jarri, osea, hori ez dugu guk asmatuko, hori Marxek eta horren aurretik ere bazekiten. Orduan, baliabideak jarri eta aterako da, eta batzutan izango dira hobeak, beste batzutan okerragoak, ezin duguna da beti, ez? Horrelako rollotan ibili, beti badirudi negarrez, zuk esan duzuna, ez, hodei beltzak eta ez da hodei beltzak, da pixka bat bizi garela ja beste mundu batean, zorionez, gauzak egiten dituen jendea eta jende gaztea badago hemengoa dena, baina ari dena Holandan lanean, Inglaterran lanean, egiten ditu gauzak, eta egiten ditu, ahal dituen moduan, euskeraz denean euskeraz, baina holandesez denean edo ingelesez denean, inongo konplejurik gabe, ez? Gu oraindik bagera belaunaldi bat, konpleju pila bat ekartzen ditugunak, euskeraren kontu honekin, eta lastre hori eramango dugu betirako. Nik uste zorionez, guzti hau, nahi ditugula pantailak euskeraz, nahi ditugula seriek euskeraz, finantzatu daitezela, eta finantzatzen ez badira, izango dira gazteleraz, ingelesez edo koreanoz. Eta Ez da ezer gertatzen. lege honek aldatuko du zerbait, uste duzu Urtzi, benetan. Onartzen baldin bada lege hau. Ez dakit ze terminotan, onartuko horrela, den. titularra erreparatuz gero bakarrik. Esklusiba esan dugu, ez? Esklusiba. Esklusiba. Ez dago hemen musika Esklusiba. ezin den sartu, esklusiba Urtzi. Esklusiba. Aukerak zeuden esaten ari zian agian legea onartuko zela uda ondoren. Eta jakin dugunez maiatzean eztabaidatu eta onartuko da. Onartuko da. Bai, baina, behin onartuta gero, zeinek kontrolatuko ditu plataformak? Hau izan ere hurrengo galdera. Zeinek neurtuko du plataforman Disney Plusen dagola ez dakit ze ehuneko. Ze adibidez, hemen ez dago ikus-entzunezko kontseilurik. Espainia mailakoa ez dago, Katalunian badago, baina EAN eta Nafarroan, Hego Euskal Herrian ez daude. Iazko udaberrian egon zan proposamen bat Eusko Legebiltzarrean, ikus-entzunezko kontseilu bat sortzeko, eta EAJk eta PSek, baztertu egin zuten, eta ez zan ez da eztabaidatu. Ez, badirudi ezin dela ez da eztabaidatu horri buruz. Nahi da kontrolatu eta gero sortzaileek lau xoxekin egitea ekoizpenak. Eta, gai aldatuko dut zen, bestela enrollatzen naiz. moduan. Crossover naranja, crossover limon. Bai. Esan duzu, zinemari buruzko liburuak, ez? Ba, justu, a ber, boltsotik aterako. Bai, bai. Esan duzu zinemari buruzko liburuak, hauxe, azkena. Irudiz eta euskaraz gure hizkuntzaren zinema, gure zinemaren hizkuntza Josu Martinezena. Oso gomendagarria, UEUk argitaratua, eta benetan, gainera, iruditzen zait, dala oso adierazgarria liburu honetan jasotzen dena, 20. mendean euskarak zineman izan dituen zailtasunak jasotzen dituna ikerketa lan ederra da, eta gero azken aldian ja bukaeran da epilogoa, 2005etik honea ja egin diren pelikulak, hor Marian eta Koldo azaltzen zeate liburuan, gutxi, baina azaltzen zeate. Eta ez, horrekin esan nahi nuena da... Hor ere titularrak ematen ditu, Koldok? Koldok ez. Ez, baina Josuk bai, eta Josuk pixka bat ere aipatzen duna bukaeran, nik uste merezi duela irakurtzea, ze zinemarekin lotua da, baina hitz egiten ari garen gaiarekin ere badauka, ez? Eta pixkat behar dena, ez? Edo beharko litzatekena. Eta bukaeran esaten du euskal zinemak, eta balio du euskal telesailak, euskarazko telesailak, esatea, finean erronka handiak ditu. Aukera neketsuak dituen bezala, ziberesfera globalean pario kolektibo batetik baino ez du eginen aurrera. Instituzioen babesak, euskaldungoaren erabilerak eta kalitateak eginen dute bideragarri. Euskara bera bezala, ekin. Ikusiko dugu. Bueno, claro. Bai, hori esatea eta ezer esatea ere gauza bera da. Osea, behar du kalitatea, behar du ez dakit zer, baina hori konkretatzea da behar dena produktuak egiteko eta gero jabetzea, hori konkretatzeko baldintza jartzen ez badira, ez dela egingo eta ez dela ezer pasatzen. Osea, inork ez digu eskatzen ere seriak, gure pelikulak, munduak berdin-berdin egingo du aurrera gure lanik gabe. Orduan, nahi direla, ba egite, osea, egingo ditugu, baina ez. Ikusi, lehen justo Marianekin eta hizketan aritu gea, ez? Como euskera, ostia, herri honetan hasten zera pentsatzen noiz hasi ziren ikus-entzunezkoak euskeraz egiten, eta claro, Juanma Bajo Joan, Meden, Ales de la Iglesia, guzti hauen belaunaldiak ez. Izan, Eneko Lasagastik eta izan ziren, ez? Ba, lehenak egin zirenak, eta gero ja doa Kixi, Telmo eta nire belaunaldira. Osea, duela 4 egun. Orduan ere, zer eskatzen diogu munduari, ez? 20 urtetan, de repente, Netflixen lehen, hor, pantaila horretan azaltzea, eta osea, errealitate bat dago, eta nik uste errealitate hori, garbien ikusten edo ikusteko gai garen momentutik aurrera, pausoak ematerako orduan ere, ahalik eta, hoberen emango ditugula. Eta beste guztia dira nahiak, konfunditzea hori, gustatuko litzaigukena, lehen esan dudan bezala, eta errealitatea. Eta esan nahi dut guzti hau kontsumoarekin. Osea, nik ikusten dut inguruan ditudan gazteak, haurrak, ze kontsumitzen dute, zer gustatzen zaien, eta hori, eske, osea, gustatuko litzaiguke beste zerbait izatea, bai, baina ez da hori. Eta lehen esan duzue, bai, irabazi arte, goazen, takolo pirritx eta porrotx, bai, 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 baina gero hasten dira ja ateratzen, porroak erretzen, bizitzari zukua ateratzen, eta mundua beste zerbait da. Eta movida guzti hauek berdin zaizkie. Osea, ez da, eta jarriko dute médico de familia berriro, edo Los Serrano, ze orain hori modan dago. Eta ez da zer gertatzen, eske badirudi molestatzen digula Aizarnazabalgo 17 urteko neska batek Los Serrano ikustea. Ba ez, ba Los Serrano gustatzen bazaio, ikus dezala Los Serrano, eske ez da zer gertatzen. Ze ikusi, osea, ze egon behar du, ez? E T B-k eskaintzen diona, edo pelota ikusten, edo gure seriak ikusten, ez. Ba igual nahi du Los Serrano ikusi eta ez da zer gertatzen. Ez da zer gertatzen. Ba hori, ba, espainolak dira, ez dakit zer, resinez azaltzen da, bale, baina hori gustatzen zaio. Hor ez dago arazorik. Telesail zalea, bueno, zu bai, ez, zinezalea bai, telesail zalea, ez dakit kontsumitzen dituzun telesailak, ikusten dituzun asko. Bai, baina lehengoan jabetu nintzen, gauza batetarako ikusi nuen pixka Los Sopranosen kapitulo bat, eta gero The Wireren kapitulo bat, eta jabetu naiz horiek ja oso klasikoak direla. Eta niri gustatzen zaizkidan telesailak, ba, gaur egun izan liteke Better Call Saul edo horrelako zerbait, baina ja ez daukate niri gustatzen zaidan erritmoa edo tonua, ez? Gaur egun zu planteatzen dizu norbaiti Los Soprano egitea, osea, Estatu Batuetan zaila, baina hemen imposiblea litzateke, ez? Osea, telesailek hartu duten erritmoa eta hutsaltasun maila, ez du asko egiten nerekin, orduan jartzen ez bat ikusten, ikusi ditut 5 kapitulo eta de repente jabetzen naiz, ostia, ez, osea, ez dit, ez, ez dit pozorik utzi ezer, ez, orduan, azkenean da hori, garai batean ikusten nituen, baina esaten dut, ba, 6 ordu inbertitu behar baditut zerbait ikusten, igual nahiago 3 pelikula ikusi, ba, telesail batekin hastea baino. Ez, hau galdetzen nizuen, jakiteko ea okurritzen zaizkizuen, aipatuko ditut nik bizpairu, Kanpoko adibideren bat izan daitekeela eredugarria edo interesgarria Euskal Herriarentzat, euskararekiko. Islandia aipatzen da askotan, nik hemen aipatu ditut batzuk adibidez, Trom aurten ikusi dut telesail bat Feroe irletan eta bertako hizkuntzak grabatutako telesail bat, hor Crims daukazue adibidez, Carles Portrak katalanez egin duen True Crime, hain modan dagoen True Crime formatuan dagoen telesail oso gomendagarri bat, eta gero Movistarrek egin duena da erosi, eta bueno, kasu honetan bikoiztu egin du espainierara. Hor daukazu ere Finlandian badaukate bueno, Netflix xume moduko bat, orduan, iruditzen zait nazioartean badaudela mugitzen. Ez dakit zuen kasuan iruditzen zaizuen edo ezagutzen duzuen hauetaz gain adibide edo eredu interesgarririk. Baina hizkuntza gutxia Hizkuntza gutxitua, bai, bai, edo behintzat ez dadila izan ingelesa, gaztelera. Ja, baina eske ondo legokeena da The Wire egitea, baina euskeraz. Zergatik ez, ez? Hemengo gatazka, osea, hemen Ja, alegia, begiratu behar dugula David Simoni edo beste bati edo ez hauei. Eske niretzat beti ekiparatzean, zergatik nik filme bat euskeraz egin, eta de repente ni ekiparatzea beti Flandriako batekin edo Galeseko batekin, zergatik ez diate ekiparatuko Frantziako batekin nire zineak asko edaten baitu, ba, Frantziako zineaz. Ez, ba, ez, euskeraz egiten duzu, ah, orduan, bale, ba, konparatu nazazu Galeseko tipo batekin, ez? Ez dakit, niri gustatuko litzatekeena da The Wire hemen egitea, politika, genero, arrazakeria, hemen dauden movida guztiekin, baina pentsa, The Wire bat euskeraz. Beharko genukena, jente talentuduna hori idazteko eta hori zuzentzeko, baina ez dakit zergatik Hemen, osea, gutxiesten dugula iruditzen Ez que gure burua ekiparatzen dugu de repente, hori ez, ba, Feroe irletako jendearekin, errespetu guztia Feroe irletako jendeari, baina bueno, ba, bai edo ez, osea, zergatik ez Frantziako edozein serie batekin, ez? Osea, askotan, osea, hori da pixka gero Marianek aipatu duena, guk oraintxe egin dugu, hori ez, ba, intimidad, eta lan egiteko moduan hasieran esaten zu, ostia, jende hori, ostia, izan gara superprofesionalak, eta haien aldetik jaso ditugun komentarioak beti izan dira laudorioak, lan egiteko moduaz, frogak, ez dakit zer, osea, guk lan egin dugun moduan ez diogu inbidiarik Espainiako edozein produktorari edo Frantziako edozein produktorari. Egin dugu lan aurrekontu horiekin, ekipo horiekin, aktorez aktore horiekin, eta inongo konplexurik gabe, are gehiago, nik esango nuke, ez dugu egun bakarra pintxatu, ez da retakeik egon, osea, oso ondo egon da. Baina, bueno, eta hemen egin dugu, osea, ez dakit, konpleju txiki hauek Bai, lehen mailan egon nahi baldin badegu, lehen mailakoek bezala pentsatu behar degula, eta haiekin konparatu behar gehala, ez, eta bagarela, osea, Jabi Agirre daukagu, argazki zuzendaria, osea, mundu osotik hotx egingo liokete Jabi Agirreri, baina gauza bera, soinuan, gauza bera artean, eta zergatik, eta zuzendariak, eta, osea, Koldo Serra batek zuzentzen ditu La Casa de Papelen, kapituluak, Koldo Serra da, bilbotarra, eta de repente La Casa de Papel egiten du, eta mundu, eske, askotan hori da okerrena eta onena, ez? Ez gaudela zai euskeraz E T B-k edo besteak, ez, eske hemengo jendea lan egin dezake munduko edozein tokitan. Eta edozein hizkuntzetan. Bai, adibidez, Moriartikoek Balenciagari buruzko telesail bat egingo dute Disney Plusentzat. Gaztelaniaz egingo dute, baina proiektua beste zerbaiten inguruan balitz beste agian beste norbaitekin, egingo lukete euskeraz, baina E T B-ren presupuestoekin ez, desde luego. Azken hausnarketetara, iritsi aurretik, bideo bat jarri nahi dizuet, ez dakit entzungo dan, bueno, kasu honetan Kataluniako sari banaketa batean da, eta pixkat hitz egiten dute, bueno, ikusi bideoa eta gero aipatuko Portem dades també de la Plataforma per la Llengua, l'O N G del català. Perquè si alguna cosa indica salut de ferro, no, en una llengua és que hagin de crear una ONG per salvar-la. Doncs sí, el tema és que a les plataformes hi ha moltes pel·lícules que no podem veure en català, encara que existeixen versions d'aquestes pel·lícules en català i pagades amb diners públics. 7 milions d'euros. On són aquestes pel·lícules? Fem un escape room. A Netflix, ja et dic jo que no, 0,5% de contingut en català. Disney Plus, tampoc. Hi ha més títols en noruec o islandès que en català. Molta dièresi, poca ser trencada. HBO, en canvi, no podia oferir contingut en català per problemes tècnics. Problemes tècnics que ja hem solucionat i ara ens permet amb HBO Max veure un total de 0 títols en català també. El no res, però amb més definició que abans. Però no patiu, no patiu, vale, perquè el govern ja està negociant amb les plataformes perquè incloguin contingut en català. Doncs mira, el govern està negociant, jo així em quedo tranquil·líssima, perquè això no ha fallat mai. Vai, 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 vai. Per sort, mentrestant, hi ha gent que fa coses sense que l'obliguin. Doncs sí, efectivament, un aplaudiment, sisplau, per l'unicorn de les plataformes, que és Filmin. Clar que sí. Home, és que... Sí. Gràcies. Sí. Gràcies. Gràcies. Per confirmar que el català efectivament existeix i no és una al·lucinació col·lectiva nostra. Correcte. On més podem veure pel·lícules en català? A les sales de cinema. La llei catalana del cinema diu que el 50% de l'exhibició a sales ha de ser en català. La meitat. El Tribunal Constitucional diu, ja, flipats, el 25%. La meitat de la meitat. La realitat diu que no arribem al 5%. Menys de la meitat, de la meitat, de la meitat, de la meitat. O sigui, no és que ens alimenten molles, és que ens hem d'inventar un nou concepte de microengruna fraccionada per descriure el que tenim ara mateix. Bueno, besterik gabe, iruditzen zaidalako, bueno, hau Gaudí sarietako, zea banaketa batean da. Nik uste katalanek argi dutela, katalanak duen egoera gordina plataformetan, guk uste duzu argi daukagula, eta gero bestetik, imajinatzen duzu horrelako, ez dakit, Donostiako zinemaldiko sari banaketa ekitaldi batean edo horrelako aldarrikapen bat? Urtzi adibidez. Ez dakit, agian... Osea, kontziente gea. Kontziente gea, esan nahi dut. Bai, baina Koldok aipatu ditun 500 militantez gain eta, osea, prest gaude benetan, esan bai, baina benetan horrela da. A ber, manifestu hau sinatu du Bai, galdetzen dut, eta galdetzen dut. Eta 40 eragile horien atzean daude milaka pertsona, esan nahi dut, Baina dago hezkuntzako sinatzea gratis da, nik sinatu dezaket edozer gauza. Da egunero egiten duzuna. Osea, sinatuko zenuke ez dakit ze gosearen kontra, ba, noski nola ez. Baina gure egunerokotasunean egiten dugu ze datuak diote ezetz. ETB baten zine euskaraz jartzen denean datuek diote ez da 1000 pertsonak ez dutela ikusten. Bale, baina, zergatikan ez da E T B-ren aldetik ahalegin bat egin ondo promozionatua, ondo emateko eta, kalitatezko pelikulak eman eta ordutegi honetan. Baina E T B-ri beti ezin diogu kulpa bota, ze guk, nik Mogambo aretoan gustoko dudan kontzertu bat baldin badago, saiatuko naiz enteratzen nola jun, nola sortu sarrera, nola lortu sarrera, osea, E T B-k ere ezin digu, ez? Ba, ni ados nago, E T B-k hobeto promozionatu behar ditu gauzak, ez, baina Ez que zinema saio bat dago, La Noche de zenbat urte daramazki, 19, 20 urte, eta, ez dago zinema saiorik egin, ETB baten, ez dago euskerarik, esan dizut, horrek ere erakusten duela, zerbait E T B-ren aldetik. Ez da bakarrik jendeak ez dituela ikusten, Euskal Telebistaren aldetik, eske, lehen esan dut, bai, eske TV3en ematen dituzte katalanez eta Galizian, Galiziako telebistak ematen ditu galegoz. Hemen, ez dakit zergatik hemen berrian gaztelaniaz. Bueno, nik uste hori, osea, egia da, baina baloiak kanpora botatzea dela. Katalunian hizkuntzarekin bizi duten errealitatea eta Galizian beren hizkuntzarekin bizi duten errealitatea ezberdina da eta askoz ez txertatuago dago gizartean. Hemen esan dizudana, neri bakoitzak bere etxean medizina bat den instrukzioak irakurtzen dituenean, ze hizkuntzatan irakurtzen ditu. Eta hori errealitate bat da. Eta jende euskaldun askok gazteleraz irakurtzen ditugu. Bai, bai, Eta ados. Bueno, amaitzen juteko, laster amaitu behar dugula, azken bi galderak, lehenengoa, bueno, azkena hausnarketa edo titular bat eskatuko dizuet, baina horren aurretik, irudika ezazue zuen burua, hemendik 10 urteetara, ze panorama benetan ikusten diozue euskal ekoizpenei, kasu honetan, bueno, telesailetan zentratuko gara, baina benetan, iruditzen zaizue hemen ari gea Netflix gora, HBO, politikariak, lege berriak, bikoizketa, azpidatziak, bueno, gauza asko sartu ditugu hemen mahai gainean, hau bota ditugu mahai gainera, baina koktel horrekin, irabiatu bat egin, eta hemendik 10 urtetara benetan ikusten duzute zerbait desberdina egongo dela, panorama honetan, berdin jarraituko dugu, Koldok aipatu du datu bat, ez? Euskarazko ekoizpenak benetan noiz hasi dira egiten, ez? 4 egun daramatzagu euskarazko pelikulak egiten, ez? Hemendik 10 urtetara, telesailak lehen aipatu duen kontzeptu hori industria moduan ikusiko ditugu, ez, berdin jarraituko dugu okerrago, nola ikusten duzute? 10 urte edo 15, berdin zait. Pues, nik baikor izatera, eta ez gure belaunaldiaz ja ez hitz egiteko, baina bai, osea, niri gustatuko litzaidakena da gaur egun 20, hogeita hamar urte dituzten zinegile horiek ohitu direnak oso modu amateurrean eta prekarioan lan egitea, ez? Ez dutenak zinea edo serieen mundua arlo industrial batetik ezagutu. Kapazak izango ote diren, eta nere irudipena da baietz, eta itxaropena da baietz, pauso hori eman eta beren film amateur txiki eroso horiek egiteaz gain, bat-batean salto hori egin, eta horrelako erronkei ere aurre egitea, ez? Ba, telesail industrial eta beste zailtasun eta beste desafio batzuk eskatzen dituen eta hain erosoak ez diren ekoizpen horiek egingo ote dituzten, ez? Nik ikusten dudalako badagoela hor oraintxe bertan nolabaiteko salto bat, ez? Belaunaldi salto bat, eta gustatuko litzatekeena da hori, hemendik 10 urtetara, ba, ikustea gaur egungo, ba hori, zinegile asko, emakumezkoak direnak gainera, ez? Salto hori eman eta bat batean, zine industria edo zine industrial horretan ere, beren proposamenak egitea. Beraz, hemendik 10 urtera, Urtzik aipatu dituen hodei ilun horiek, zure kasuan eguzkia ikusten duzu pixka bat, ez? Nik gaur egun eguzkia ikusten dut. Zuk ere, eguzkia ikusten duzu, hemendik 10 urtetara, edo gaur egun. 10 urte barru? 10, 15. Ez dakit, klima aldaketakin, ez dakit. Bueno. Ez dakit. Ba, eske ez da hodeia ikusten, nik hitz egiten duen guzti hau badirudi esaten duala oso modu borde eta ezkor batean, baina eske niretzat ez da ezkortasuna, da errealitatea, hori da Antonio Gramscik esaten zuena, ez? Pentsamenduz pesimista izan beharra da eta akzioz baikorra. Eta nik pixkat ildo horri jarraitzen diot, baina nire ustez hori askotan bizi dugulako, ezak ez egitea, aurrera ez egitea, plataformak, sinadurak nahi dugun guztia. Baina, bueno, ez horretan geratzea, ez? Askotan geratzen garelako kontekstuan, baina gero ardatzean ez dugu lanik egiten. 10 urte barru, Bai. Koldok egingo du The Wire euskeraz, eta nik eskatuko diot, telesail horren prentsa eramatea. Proposatuko diot. Bueno, igual edo lehendakari izango naiz eta Baina, oparitu beharko diozu merchandisinga gero poltsoan sartzeko. Horrek beldurra ematen dit. Eta hasiko gara liburuak ateratzen eta Ja amaitu aurretik titular bat eskatu nahi nizuen, baina horren ordez, jake crossover telesailen jaialdian gaude, eta nik uste dut jendeari gehiago interesatuko zaiola. Gomendatu ezazue une honetan telesail bat nahi duzuena. Gomendatu, jendeak ikusi beharko lukeen telesail bat. Ahaztu hizkuntza, ahaztu gaurko gaia. Telesail bat gomendatu. The Newsreader, australiarra, Filminen dago, eta 1986an girotuta kazetaritza mundua. The Newsreader. The Newsreader, bai. Filminen, oso ondo. Koldo, The Wirek ez du balio. Joder, ba Eta Ondar hauak ere ez. Bueno, Better Call Saul lehen aipatu dut, eta orain uste dut denboraldi berria Bai, edo seigarrena. atera dutela. Bai, Bai, hori da. hori da. Eta bueno, ba, izango delako bere moldean azkenetarikoa, dinosaurio bat gaur egun. Ados nago. Bueno, eskerrik asko, ahaztu baino lehen, 8:00 La novia gitanaren mahai ingurua daukazue, gomendatzen dizuet gelditzea, ze oso interesgarria izango da, baukazue tartea gainera komunera joateko lasai, zerbait inguru hauetatik, eta iruditzen zait zuengatik asko ikasi detela gaur. Eskerrik asko gerturatu zareten horiei ere, ze iruditzen zait euskarazko mahai inguru baten, oraingoan jende dexente ikusten dut, eta beti da pozgarria, ze <laughs> Koldok aipatu duen 500 militante horietaz gain asko, eskerrik asko crossover jaialdiari, beste behin ere, nirekin kontatzeagatik. Mila esker guztioi, eskerrik asko. Eskerrik asko.